Euskararen urtaro ospatzen ari dira iparraldeko 11 herritan, aurten Ziburu ere batu da, arratsaldeon ikusentzuleok eta gaurkoan Asisko Urmenetarekin egon gara, Sugarren Mende komikia antzerkira eraman baitu. Hauxe gure gai nagusia, baina badugu besterik, ongi etorri iparraldaren orenera. Elinet proiektuaren bidez, Mugazgaindiko lankidetza sare bat eman dute martxan Baionako ospitalea, Osakidetza eta Nafarroako babes zibilaren artean. Larrialdi, emergentzia, erreskate eta hondamendiko egoeretan misioak batera kudeatu eta helikopteroak erabili daitezen bultzatuz. Logistikoki eta operatiboki sareak sortu dira eta Elinet proiektuaren emaitzak eta berrikuntzak aurkeztu dituzte, besteak beste, laster egonen diren heliportu eta heliazalera berriak. Hemos seleccionado 5 helisuperficies, 2 de ellas son hospitalarias. Amurrion, Durangon, Gorlizen, Zailan eta Zumarragan izanen dira. Son superficies hospitalarias, una de ellas es en el hospital de Gorliz que va. Gorlizeko ospitalekoak zonaldeari hobekuntzak ekarriko dizkio, baita Zumarragakoak ere iparraldearekin konexioak lagunduz. Posibilitar también esa conexión con Iparralde. En Navarra tenemos aproximadamente del orden de 80-85 helisuperficiales distribuidas. Nafarroan 85 heliazalera inguru ditugu. Orain proiektu honekin 5 gehiago ditugu Muga inguruetan eta beste 2 hobetu ditugu Miluzen eta Isaban. En la zona fronteriza y habilitar otras 2 o facilitar o ampliar el rango de operativo de esas helisuperficies, como es el caso de Miluze y de Isaba. Toki isolatu hauetan bizi diren herritarrei zerbitzua hobetzen zaie horrela. Diminuer cet isolement des populations et accélérer les interventions et surtout les mettre dans la bonne filière. Plataforma berarekin lan egiten dute eta honi esker kalkuluak egiten dituzte ibilbide eta bailaretako biztanle kopurua kontuan hartuz, esaterako hautagai izan daitezken herriak identifikatzeko. Eta horrela, erreferentziazko ospitaleaz gain, beste osasun zentroetara joan da irabazi daiteken denbora eta baliabideak azaltzen dira. Eta berrikuntza gisa baita ere, pilotuak berak distantziatik piztu dizakeen argiteria eta aplikaziotik kontrolatu dezakeen meteorologiari buruzko informazioa. 3 osasun zerbitzuen arteko elkarlanak ongi funtzionatu du eta beraz Elinet proiektuaz harago beste arlotan ere elkarlanean segitzea dute xede. Colaborar con otros socios y beste bazkideekin elkarlanean aritu, azpiegiturak hobetu, herritarrak lagundu eta sareak osatu. Y crear nuevas redes, ¿no? Muga inguruetan bizi diren herritarrek hiriburuetan bizi direnen eskubide berak dituzte. Como la ciudadanía que está en las grandes capitales. Eta hori da ideia mugari gabe lan egitea. Ese es un poco el espíritu también, intentar que no haya ni frontera. 2022ko maiatzean amaituko da Elinet proiektua, baina herritar ororentzat onurak ekarriko dituen elkarlanerako lehen urratsak eman dira. Euskararen urtaroa ospatzen ari dira iparraldeko hainbat eta hainbat herritan, azaroaren 19tik abenduaren 3 bitartean 11 ekintza proposatuz. Elkargoak sustaturik, aurten ekimenera batu den herrietako bat, Ziburu izan da. Be potentzial hori argirat ematea, zenta bai baditugu euskaldunak, bai baditugu eragile pribatu eta elkartea unitz ari direnak euskararen alde, eta guretzat be izan da hor parada nonbait hoiek eskertzeko, hauei iniziatiba emaiteko eta programazio parte hartzaile bat osatzeko. Hor, sartu gira elkargoak proposatu gitarra batean, hor da 15 hortan, baina gure asmoa da horrek ematia abiadura bat beste zerbaiteri, nahi dut berriztoki bat ematia euskarari gure herrian, eta beraz hor aukera zen proposatzea parte hartzea elkarte guztiai, erranez, ongi ditzatekela ere ondoko egunetan, hilabeteetan eta segitzea dinamika berberarekin. Horregatik, 15 egunez harago, urte guztirako euskarazko proposamenen abiapuntu izatea nahi dute. Hainbat hitzordu programatu dituzte nagusiak. Bereziki egun nagusi bat izanen da 27, azaroaren 27, larun bata. Hor izanen dira ekitaldiak egun osoan, zehar, goizetik arratsera. Azpimagatzen alda hor Madi Zubeldia eta Michel Claudiok herriko aurrekin prestatzen duten ekitaldia. Bertso poteoa eta bertso bazkaria izanen da Baltsan elkartean.
eta gero hor bereziki ikusiko da elkarten implikazio hori, nola arratsaldean zehar izanen dira animazio pila bat plazan, kirol ekitaldi, kultur ekitaldi eta gauz pila bat. Eta berezia izanen da ere, Maili Zubeldia eta Michel Claudiok eskainiko duten Enez Zuhaitza ikuskizuna. Zan daiteke, nik maite dudan Zuhaitza, etxe ondoan daukadana, edo nire ametxetakoa, edo nire baitan sentitzen dudana, hori mailen arabera izan daiteke. Eta haur bakoitzari nahi duenari proposatuko diogu, berak nahi duen hitza, esaldia edo olerkitxoa idatz, eta guk aurretik prestatuko dugun Zuhaitzari itxasten joango dira. Euskara erdigunera ekartzea da xedea. Bai lotura bat gure ondasunarekin, ateideki bat lan munduari, kultur munduari, gure historioari, eta sozialki ere ateak noski zabaltzen dira gure hizkuntzari esker. 2 urtetik behin antolatzen da Euskararen urtaroa eta 2019an 52 herrik proposaturiko 100 ekintza ingurutan 3.000 lagunek hartu zuten parte. Aurtengo edizioa ere jendetsua izatea espero dute. Hortako behar dugu azpimarratu elkarteek egiten duten lana, eskolak egiten duten zera lana, nun diren tokia, azken finean ahnasten alden eta bizitzen alden eta erabiltzen alden Euskara. Hori da gure helburua. Eta hor uste dut agertu dela, argiki, jendeak baduela nahikeri hori, orduan behar dugu bide hortikan segitu. Frogatua barimada sorgina dela, bereak egin du! Zeren izaiten alde krimen larrienaren erantzule baita! Maiestate diminuari traizioa! Asisko Urmenetak duela urtebete inguru jalgi zuen bere Sugarren Mende komikia. Orain musika, marrazkia eta antzerkiaren eskutik gorpuztu dute berau. Eta berriki uztaritzen oholtzaratu dute komikiaren adaptazioa. Zugarra Murdiarrek. Eta han izenpetu zuten Zarautzetik etorri zitzaigun galdea, literaturiaren partetik, nahi baitzuten Sugarren Mende liburuaren egokitzapen dramatizatua, aurtengo ediziorako. Eta sobera pensatu gabe baiezkoa eman genuen, eta gero ez zaigu damutu, eta Zarautzen eman genuen, eta Zarautzetik ora Uztaritzera, Uztaritzetik Iruritara, eta horrela gabiltza Euskal Herrian gaindi. Bai eta ere, apez frango! Parrokia honenetakoak! Sorgina Izak Euskal Herrian izan zituen giltzarri nagusiak eta normalki azaltzen ez direnak erakustea dute helburu. Jatea, bihotza eta gibela. Sorgina Izak tratatu izan da herri honetan alde aunitzetatik eta alde esoterikotik, alde etnografikotik, alde romantikotik, alde fantastikotik, baina hemen inork ez digu kontatu egiazki geopolitikan Europa guztian momentu hortan ematen ari diren aspektu batzuk ematen ari dire Euskal Herrian ere bai. Eta horren iraultza antiseñorialak ematen dira ere bai imperio absolutistek beren arteko mugak behar dituztela ongi marraztu, eta horren hor beren erdian bizi diren herriak behar direla hor disiplinatu, eta hori guztia, orduan hor guk aztertu dugu alde hortatik, eta horren gure lan hipotesia hori izan da. Beste herri haunitzetan bezala munduan, Euskaldunak izan direla hor traba, eta horiek erditik entzeko asmatu da sekta satanikoa bezalako gezur oso gizena, ongi etorri zaiola gero botere ilegitimoari. Bide honetan guztian, Elena Xurio Elizondoarra izan du bide lagun Asiskok. Sugarren Menderen proiektua lehenbiziko momentutik izan zen Zugarramurdiarren galdea. Orain arte ezpaitago, lan akademiko seriorik euskaraz Sorgina Izak kontatzen duenik. Eta Elena Xurio bereziki, hor biziki implikatua egonda proiektu honetan berean, beraiek beren haurtzaroan egin zuten eta gaztaroan beren ibilbidea, aztertu nahian beren arbasoei zer egin zieten,
Koro Irazoki, hori izan dutela ere laguntzaile eta gidari nagusi, eta orain momentua eman da, nien naiz akademikoa, gurea ez da unibertsitateko tesi doktoral bat, baina komikiaren bidez batzutan iristen gara jende gehiagoren gana behar bada. Tesi egizaren atera izan balitz, honezkero bigarren argitalaldian dago, bigarren edizioan liburua, erakusketa gizan ere ikusten aldea Donostian eta Irunen, eta hain antzerkiarekin, ari gara gure bidea egiten. Horren zoragarria, Elenarekin bide zoragarria. Eta Uztaritzen eskaini zuten emanaldiko irudiekin agurtuko dugu gaurko saioa. Ikus-entzuleok, bihar arte.